Eskema, hemen daukagu gure selektorea, magnetotermikoa, diferentziala, eta hemen kontaktore guztiak, bere errare termikoekin, hemen resistentziak, eta hemen motorra. Eta orain, azalduko, irudikatuko dizuegu, zelan funtzionatzen duen guztia. Hemen selektorea, pultsatzen dugu, korronta heltzeko magnetoari. Orain magnetoa martxan dabil, eta heltzen zaio indarra diferentzialari. Eta orain diferentziala egiten du, eskema osoari heltzea elektrizitatea. Eta, hemen daukagu gure KM bata, 500 revoluzio minutu joaten dela. Hemen gure KM bia, 1000 revoluzio minututara joaten dela. Eta hemen KM irua, 1500 revoluzioetara joaten dela. Eta zioa, AB. Lan estaska egiten du, AB da, egiten du indarra. Hemen gure KM frenada daukagu, bere termikoarekin. Eta hemen KM laua, bere frenau termikoarekin. KM lau egiten du, KM lau eta KM frenado egiten dutena da betik ara ditu, plan direkzioa al revés. Eta, orain erakutsiko dizuet, más o menos zelan funtzionatzen duen. Hemen gure KM irua. Egiten duena robota mugitzea. Hemen KM laua egiten duena beste alderantza. Eta hemen gure frenadoa motorra gelditzeko. Eta, resistentza hauek erabili izan ditugu motorrak direkzioz aldatzen denean beroa sortzen duelako, eta bero hori apurtzeko motorra largo plazoan resistentzia hauek ipini ditugu bero hori absorbitzeko eta motorri ez zertatzeko. Eta, hau izan da gure azalpena. Gure eskeman, gure muntai eskema, Markel eta Landeren eskema, eta hau da mando eskema. Diferentziala, magnetotermikoa eta diferentziala aktibatu behar dugu, eta gero, paz teklado da. Segurtasun gauza bat, gero eskema korrontea ailegatzeko. Gero, S2 eta S6 pultsadorea eta S6 mobilitate bulkadera aktibatu behar dugu alde bitartean. I bat, letrobálvula aktibatzeko eta botila likido gorria betetzeko. Eta KM bat aktibatzen da bosteun revoluzioekin. Eta gero, fotoetika ematean, beste KM bi aktibatzen da, baina 1000 revoluzioekin motorra aktibatzen da. Gero, bigarren fotoetika barrera, KM hiru aktibatzen da, baina 1500 revoluzioekin. Eta gero, azken fotoetika barrera aktibatzean, KM bat bueltatzen da, 500 revoluzioekin ailegatzeko, da gutxien. Gero, S8 ikate bulkadera ematean, I2 elektrobálvula aktibatzen da eta botila beste likido batean betetzen da. Eta KT2 denboragailua aktibatzen da, KM lau 1500 revoluzioekin
aktibatzen da beste sentio batekin. Eta bukatzean, S7 hidratu bukaera eman behar dugu. Eta hau da, gure zeta emergentzia, ez da, KMS, no? Eta hau izan da gure muntaia, gure eskema eman dugu. Haupa, gu Lander eta Markel gara, eta hau da gure koadro elektrikoa. Hau da gure lehen temporizagailua, kargatzen dela botilaren lehen erdia betetzeaz, hau bigarren erdia betetzeaz, eta hau frenadoaz enkargatzen da. Hau da gure KM batak, 500 revoluzio minutu joaten dela, hau 1000 revoluzio minututara, eta hau 1500, hau ere 1500, baina inbertsio de giro egiten du eta beste alderantza mugitzen da. Hauek dira gure rele termikoak, eta hauek bi dira gure KM4 eta KM5-aren rele termikoak. Eta orain konprobatuko dugu indar eskema funtzionatzen duela. Lehenik eta behin, 500 revoluzio minutu, 1000, 1500, eta orain 1500 baina beste aldera. Momentuz, funtzionatzen du ondo. Orain mando eskema azalduko dizuegu. Lehenik eta behin erakutsiko dizuegu karrera mailarekin edo S2 sakagailarekin bakarrik ez duela funtzionatzen, biak batera. Denbora pasatzen denean, aktibatzen da lehen kontaktorea, eta orain ez ditugunez sensoreak trampeatuko dizuegu eta erakutsiko dizuegu kable honekin sentsora egiten zuena. Lehenik eta behin, fasan ipintzen dugu, eta orain hori, hasten gara, KM3-aren 61 ipintzen, eta bia sartzen da. Orain, KM1-aren 61 sartu behar dugu, eta hurrengoa konektatu behar da. Gertatu dena. Eta orain, azkenik, 3. KM1-aren amagologoan, hurrengoa aktibatu behar da. Lehenengo aktibatu behar da berriro, 500 revoluziotara heltzeko botila eta ez jausteko karrera mailera ikutzen duenean. Orain karrera mailera sortzia ikutzean, aktibatu behar da temporizagailua, botila berriro betetzeko, eta ondoren hau aktibatu behar da. Ez zuen funtzionatzen, karrera mailera engantzatuta zegoelako, orain funtzionatu izan beharko luke. Eta orain sartzen da. Eta orain azalduko, erakutsiko dizuegu, guztiarekin zelan funtzionatzen duen. Eta orain, hori, indar eskema eta aginte eskema biak batera nolatze funtzionatzen duten, erakutsiko dizuegu.
aktibatuta lehenengoa, eta orain hori lehen bezala trampeatuko dizuegu, ez ditugolako sensoreak. Lehenik eta behin 61 batan, karne 64 batan. Orain hemen, aktibatzeko, eta orain 500 berriro aktibatzeko, hemen. Orain suposatzen da botila helduko dela 8. karrera mailetara, eta hau aktibatzean, lehen esan dugun bezala, hau aktibatuko da, eta ondorioz hau. Eta orain erakutsiko dizuegu, berriz, alderantziz paroa. Honetarako, egingo dugu hau berriz funtzionatzea, eta hemen EKM3 funtzionatzen dagoenean, zetari emango diogu. Eta hirugarrena ja sartu denez, zetari ematean, inbertsioa hau aktibatu behar da, eta gelditu beharko zen. Eta hau izan da dena.